Gaur bukatu izan dugu egurraren astea, sektoreak, bazkegurrek ospatzen duen egurraren astea. Ekintza asko izan dira, ekintza diferenteak, profesionaleri edo sektoreko jendiari zuzendutako ekintza asko, baina osatu izan ditugu beste ekintza pila bat egon dira, beste publiko bateri zuzenduta, hau da, kaleko edo sektoreko jendea ez diren pertsonei zuzenduta. Eukizan ditugun eritzixak oso onak, jendea asko parte hartu izan dau ekintza diferentetan, eta publiko edo jendea ez duna aukera euki ekintza diferenteak ikusteko, aukera dauka www.baskegur.eusen, bertan ekintza guztiak grabatuta daude, eta aukera hon bat, parte izan ez izan dozuen pertsona guztiek, bertan ikusteko nahi dozuen ekintza. Balorazioa, guk egiten dugun balorazioa oso positiboa, ekintza asko eta jende askokin, eta prest urrengo urteko egurraren astea planifikatzeko, eta dan hori parte hartzeko gonbidea. Eskerrik asko.